Kaixo lagunok, berriro zuekin Mari Maistra. Ruperrek esaten zigun, Euskaldun izatia zeinek ezadan. Horregatik, hemen txegnago, zuek dauzkazuen zalantza eta ardura guztiak uxatzeko. Eta badakizue, nirekin kontaktuan jartzeko 3 modu dituzuela. WhatsApp, Twitter eta email bitartez. Gaurkoan, email laburtxo bat jaso dugu. Irakurri egingo dugu. Itziarrek idatzi digu Gasteiztik. Oso kezkatuta dago. Etxean euskaldunak diren arren, telefonoz deitzen diotenean, beti erderaz egiten diotelako. Baina informazio gehiago behar dut, jakiteko zein den arazoa. Produkzio, deitu mesedez Itziarri. Bai, etxera deituko diogu. Sí, ¿quién es? ¿Ez da Itziar? Sí, ¿quién llama? Soy Mari Maistra. Ama, telefono da! Zein da ba? Maistra bat edo. Sí, ¿quién es? Itziar, Sí, ¿quién llama? Mari Maistra naiz. Ai ama, Mari Maistra, hau posa! Kaixo guapa, eskerrik asko deitzeagatik, irakurri alduzu nire arazoa. Jakina, horregatik deitzen dizut. Ze? Gaztelaniaz hartu didazu telefonoa? Normala jente guztiak gaztelaniaz egitea zuri telefonoz? Ez dakizu, lehengo hitza gaztelaniaz egiten baduzu, gaztelaniaz egingo dizutela? Bai, baina badaezpada egiten dugu horrela. Bestela deitzen Badaezpada. dituena euskalduna ezpada, ez digu ezer ulertuko. Ez badizute ulertzen, esango dizute, lasai egon zaitez. Baina ez ahaztu, lehengo hitza euskaraz. Gainera konturatu naiz, semeak ere berdin egin dizula. Ezta? Bai, hori ere egia da. Ia, familia guztian berdin egiten baduzu eta euskaraz egiten baduzu ez zeuen artean, zertan zabiltzate? Egin behar duzue lehengo hitza euskaraz, bestela alferrik da. Tira, saiatuko gara behintzat. Mila esker aholkuagatik, Mari Maistra. Kontatuko dizugu zer moduz irteten den. Ia ba, ia egia den. Dena den Itziar, mila esker deitzeagatik. Eta, deitzeagatik ez, gu deitu deizugu. Baina mila esker gurekin kontaktuan jartzeagatik. Eta ia, gauzak aldatzen diren, esango didazu, ikusiko duzu, askoz hobeto joango dela dena, euskeraz egiten baduzu lehengo berba. Bai. Eta zuei guztioi, gauza bera esan behar dizuet, lehengo hitza euskaraz, bai telefonotik, bai dendetan. Ez badakite lasai asko esango dizuete, ez dakitela. Eta gaztelaniara pasatu edo denalakoa, hori ja beste egun baterako gaia izango da. Baina ez ahaztu, euskararik onena hitz egiten dena. Beraz, Barandiaran txapelak zeuen burua estal dezala. Agur lagunok.